Horizik, da eskumuen pasillo bagarretzen daulako. Pasilla bitzen dau, kadereaz esku ez baino. Jagontzin da, arek, Claro, 3 esku berko leukez, ez da? Behar hori ondo itzeko. Honek, geuse bakotxa, gero pasatzen, esperako. Haude samurrena. Bai, erdikoa. Hau erdikoa. Horretik salauak, horrek aparte bezala joatzen dita. Oin ekin dugu, batak, bestea, eta horrek bere klasea, eta. Bai. Eta ordu noin zuk segidu itzen dozu beste bat ataraten, eta zuk horreri zer itzen dutzezu? Horra bota, honek direz zabala plantoiak esaten dakianak. Bai. Lodistikoak eta bezat direz jositikoak agunoak. Bai.